Aurrera egingo dugu, eguena izanik gaur osasun kontuekin eta osasunaren tartean gaur metodo antisorgailu naturalak izango ditugu izpide. Usu Agirre, Gabon. Gabon Goiat. Zeuk esango diguzu? Alaxe da, metodo antisorgailu naturalak, Arrasateko Sexologia Zerbitzuak Billings metodoan gaineko ikastaroa antolatzeko asmoa dauka urtarrietik aurrera, eta atzo eguaztena hitzaldisa emun zeben Billings metodo horren gainean, eta ondoren hitzaldixan ondoren dauke asmoa hori sakonago landu ikastaro baten bidez. Eta gaur horixe izango du magazinean, Billings metodua eta metodo antisorgailu naturalen gainen jardungo dugu. Horixe definizioa ez da, edozein kasutan ere gaian sakontzeko, gurekin daukagu Rosa Mari Arin, bera da gure gaurko gonbidatua, EHUko barkatu irakaslea, zehazki medikuntzako fakultatean giza fisiologia irakasten du. Rosa Mari, Gabon eta ongi etorri. Gabon, eskerrik asko. Gabon, Rosa Mari. Gabon. Beti bezala, igual oinarri txikasi beharko dugu ezta, zer dira antisorgailu naturalak? Lehendabizi esan nahiko nuke antisorgailu izena edo hitza hemen ezaigu egokiegia iruditzen, normalean erabiltzen dugu nahiago dugu, deitzen ditugu emankortasunaren ezagutza eta erregulazio metodoa. Eta gainera hori, azkenengo urteetan, askotan etortzen zaigun jende, ez gehiena baina jende asko etortzen zaigu, hori seme-alabakumeak eduki nahi ditulako, eta ez da hori, ez dira erabiltzen bakarrik antisorgailu moduan, sorkuntza inhibitzeko, baizik eta baita ere, emankortasuna ezagutzeko eta regulatzeko. Lehen barkatu galditu diezu, hauen oinarriak edo, metodo hauek oinarritzen dira emakumeak bere gorputzan zikloan zehar, hileroko zikloan zehar, igertzen ditun aldaketetan gure gorputzak hormonak ekoizten ditu, hormona mota asko, baita ere sexu hormonak, estrogenoak eta progesterona deitzen direnak, nik uste nahiko ezagunak dira gaur egun, zikloaren zati desberdinetan, bata edo bestea ekoizten dira batez ere, eta ekintzak dauzkate oso zabala gorputz osoan, baina bereziki edo metodo hauek aztertzen dituztenak dira batez ere ugaltze aparatuan agertzen direnak, eta bereziki mukiaren aldaketak, ez dakit jendeak ezagutuko duen, baina gure umetokiko lepoan mukia sintetizatzen da eta jariatu, muki horren aldaketak aztertzen dira eta baita ere temperaturarenak, batez ere, beste gauzatxo batzuk ere, baina horiek dira garrantzitsuenak. Zer onura dauzka honek emakumeangan, metodo natural honek edo? Alde batetik ez daukate metodo hauek, ez dauzkate ekintza sekundariorik, merkiak dira, oso merkiak ez da, baina batez ere nire ustez garrantzitsuena edo da bikotearen, zenaren maztea edo bikotearen harremanak hobetu egiten direla, hau da, nik uste dut hemen bikoteak baina batez ere emakumeak irabazten duela, ez da, iruditzen zait nahi gabe ere gehienetan sexualitateari buruz hitz egiten dugunean edo sexu harremani buruz hitz egiten dugunean azkenean iruditzen zait emakume pentsatzen dela edo emakumeak daukala ardura handiena. Azkenean aurten gehatzen baldin bada izango da, ezta, eta metodo hauekin berriz emakumearen egun emankorrak aztertzen dira, eta orduan noski gizona eta emakumea biak adostu edo ados egon behar dira. Eta orduan asko hobeto argiago ikusten da sexualitatea biren kontua dela, ez emakumearen bakarrik. Eta horretik harremanak, bikotearen harremanak estutu egiten dira, hobetu, egokitu. Niretzat hau da ez onura bakarra baina garrantzitsuenetakoa behintzat. Metodo natural hauen artean, Billings metodoa da hitzaldixan aipatuko duzuena, ez da? Bai. Zer da Billings metodo hori? Zehazki lehen aipatu dut orokorrean mukia eta temperaturaren aldaketa direla emakumeren ugaltze aparatuan gertatzen diren aldaketan nabarmenak edo, hau batez ere Billingsak aztertzen ditu umetokiko lepoko mukiaren aldaketak. Gure zikloaren hasieran estrogenoek eragiten dute, bultzatzen dute mukiaren lepoan, ez dakit hemen ez dut fisiologiako klase bat eman nahi, baina hasieran mukiak aurrenengo fasean ezaugarri batzu dauzka, da malguagoa,
labainkorra da, eta hori batez ere estrogenok egiten dute, eta ovulazioa gertatu eta gero progesterona daukagunean batez ere muki horren ezaugarriak asko aldatzen dira, askoz lehorragoa da, batzutan ez da ikusten, ez da askoz trinkoagoa da, oso ezaugarri desberdinak dauzka. Billings metodoak poliki-poliki eta erakusten dio emakumeari egunero eta poliki-poliki bereizten ezaugarri egin, mukiaren ezaugarriak, eta horrela ezagutzen bere egun emankorrak, nolakoa dan bere emankortasun mota, desberdina izaten da, iraupena, gauza guzti horiek. Badakigu Billings doktoreak asmatutako metodo bat dela, baina zer gehiago dakigu bere jatorriari buruz eta zer bere garapenari buruz? Egia, nik ez dakit nola hasi ziren honekin edo, baina bai ikerketa asko egin dituzte, eta ez bakarrik zenarremaztia ziren, hori nik uste nahiko ezaguna dela, eta munduko unibertsitate batzuetan honoris causa doktoreak izendatu izan ziren, Billings doktorea gizona hil zan orain dela, ez dakit, 3 urte, baina eduki dute baita ere beste doktorearen laguntza, Brown doktorea orain dela ez dakit hilabete bat edo 2 gehienez hil dela, eta honek egiten zituen batera, Billings doktorekin batera emakumeen hormonen neurketak odolean, egunero. Eta horrela ikusten da, eta horrela dauzkagu lanak, iker lanak parekatuta daude mukiaren aldaketak, eta hormonen mailak, hormona batzuen mailak, garrantzitsuenen mailak, odolean emakume horien, odolean egunero ikusten da nola aldatzen ziren, noiz handitzen dira bere mailak, noiz gesten dira, eta batera zer gertatzen den mukiarekin, horren ondorioz. Hori ikertuta edo egin zen ezagun? Bai, eta horre hildanean Brown doktorea Human Reproduction aldizkari oso ezagun bat arlo honetan bere lanak aipatu ditu eta oso garrantzia handiko lanak konsideratzen dira bai. Bizkate bueltatu ze fase horretara ez, mukiaren fasea, ze fase edo egongo liake hilerokoa esan duzu ez, hilerokoa eta gero mukia igual gutxiago dela, ze fase edo bereizten dira Billings metodoa? Laburtutu esan da, baina bai, hasieran, lehen uste zeo zer esan dudala, hasieran estrogeno obulutegian gure egitura borobil batzu daude, eta folikula deitzen direnak, obulua daukagu, gure oso, modu simplean esateagatik gure emakumeon sexual zelula edo, gametua. Estrogeno horiek bultzatzen dute mukiaren jariak eta ugari, eta hori batez ere evoluzioa bat dauka, hori da datu berezienetakoa, ez da azten da poliki-poliki gero eta malguagoa bihurtzen, gehienetan gero eta gehiago, baina garrantzitsuena da malguagoa dela, gardena bihurtzen da, labainkorra, eta horrek beti emakumeak ikusten duenen horrek adierazten du gaudela ovulazio baino lehen, egun emankorrak dira, zikloaren aurrenengo zatia. Ovulu askatu eta gero, alderantziz guztiz aldatu egiten da mukiaren ekoizpena eta progesteronak muki hori trinkatu egiten du, askotan ez da ikusten baldin bada oso lehorra da, ezaugarri oso guztiz ezberdinak dauzka mukiak eta hori hortan datza metodo hau eta emakumeak egiten dituen azterketak edo. Eta erreza da muki hori bereizten? Hasieran ematen du gauza asko direla, baina gero emakumeak berehala ezagutuko du bere ziklo batzuk ikusi ondoren, konturatzen da zer esan nahi du bakoitzak eta bai, erreza da. Lehen esan duzu Rosa Mari, metodo naturalak onuragarriak direla bikote harremanetarako. Suposatzen dute onak izango direla ere batean emakumearentzako, bereziki bere gorputza hobeto ezagutzen lagunduko diotelako, ezta? Bai, emakumeei asko gustatzen zaio hau azten direnean metodak ezagutzen eta ikusten, bai, beti beste sexualitatea beste moduan ikusten dute, badakiten hori noiz diren emankorra noiz ez, zergatik ez, eta horrekin oso, bai, oso ez dakit onerako dela, lagungarri dela. Eta metodo honek emakume guztientzako balio du? Hileroko irregularrak dituztenentzako, hilerokoarekin arazoak dituztenentzako, guztientzako? Bai.
hauxe da gainera bere garrantzia edo emakume bakoitzak aztertzen du bere gorputzen ikusten dituen aldaketa, bere mukiaren aldaketak. Orduan, noski erakusten zaizkio ezaugarri hori zer esan nahi duten, eta orduan bere mukia ikusita daki egunero ikusten du ea zer gertatzen nahi dan. Eta bere egoera edo aldatzen baldin bada, edo batzuetan zikloak luzatu egiten dira kontu desberdinen ondorioz, edo estresagatik, nekeagatik, edo, baina beha konturatuko da ez dela evoluzio hori normala, zergatik, orduan, bai. Eta datuak eta egongo dira, ez? Metodo honekin zer eraginkortasune dagoen, edo... Bai, munduko osasun erakundeak emandako datua dira, eguneko ondo egiten baldin badire gauzak, eguneko 98, 99ko eraginkortasuna edo daukate ondo indak gauza, noski. Eraginkortasuna hori ez da aurdun geratu dirala, edo... Ez, aurdun gehatzen ez direnak nahi ez baldin bazuten, noski batzu jende asko erabiltzen du, lehen esan dizu, gero eta gehiago, azkenengo urteetan emankortasun arazo asko daude, nik uste oso hori zauna dela, eta orduan gero eta jende gehiago erabiltzen ditu, jakiteko emakumearen egun emankorrak eta erabiltzeko seme-alabak eduki nahi dituztelako. Eta eraginkorra da zentzu horretan ere? Bai, zentzu horretan, oso eraginkorra da, emakumeak egiturazko arazoak edo arazo anatomikoak ez baldin badauzka, ez da beste faktoren ondoriozkoa danean. Gainera, lasaitu egiten dira asko, bikoteak ez bakarri emakumea, dakitenean ezin dela emakumea orduan gehatu zikloaren egun guztietan, baizik eta bakarri tartetxo nahiko mugaz, egun gutxi batzuetan orduan erakusten zaio ze egunak diren, bere mukia nola hango dan, eta gainera horrekin lasaitu egiten da ere, oso eraginkortasun handia daka zentzu horretan ere. Zeintzuk izaten dira, igual metodo honekin egitinean akats larrienak, esan duzu batzutan ez dela ondo erabiltzen, ez da? Naiz eta jakin mukiaren ezaugarriek adierazten dutela emankorra dela, askalo zergatik ez da sexu harremanak eduki, kasu horretan nahi ez baldin bazuen, edo momentu horretan aurdun gehatu horrekin. Edo baita ere askotan da, grafika batzuk egiten dira, mukiaren aldaketak bereiztu behar dira, egunero, aldaketa txikia dira, baina hortan datzestanen metodo honen onura edo, ordan esaten zaio emakumeari apuntatzeko ikusten dituen aldaketak, baina ja ohituratu danean askotan pentsatzen da, gogoratuko dut, ezta? Eta gero berriz da, ez da gogoratzen ez daki hau noiz izan zen, atzo eraniun edo auskalo noiz, eta horrelako kasuta. Hori izaten da, okerrena edo gehienetan. Kontrol zehatza eroan bida hori. Bai. Konfiantza hartu eta ziga apuntatu gabe, gogoratuko naiz eta... Akatsak egongo bira, baina zalantzabarik horretarako garrantzitsua, baldez aurretik formazio bat jasotzea, ez da? Nola formatzen dituzue bikoteak? Ze formazio moten egiten dizue? Zentrura, interesatuta daudena, zentrura deitzen dute, eta monitore batzu daude, eta normalean izaten da emakumeari altzen zaizkio oinarrizko datuak edo, eta gero bere grafikak egiten ditu, eta erakutsi egiten zaio 3 ziklotan edo, 3 ziklo aztertu behar dira, normalean 3 ziklo nahikoa dira. 15 egunero gutxi gora bera etortzen da zentrura, hala ere zalantza baldin badauzka, edo kasu batzuetan, pizkat bereziagoa, gian zikloak bereziagoa direnean edo, behar bada gehiagotan arazori gabe. Baina gehienetan 3 ziklo ikusi ondoren gai da bere emankortasuna bereizteko eta aztertzeko eta hori. Arrasaten egingo da Billings ikastaro bat edo, ez? Billings zentruak. Hori izan digute, bai. Emun da, zuek emungo duzue? Bai, Billings zentro horrek nun dare edo... Portugaleten dago, ni kolaboratzailea naiz, normalean deitzen diate batez ere gai fisiologiako edo anatomiarekin erlazionatutako gaiak azaltzeko, eta zentruak antolatzen ditu horrelako ikastaroak, edo baita ere formakuntza bere monitorentzat, edo orain dela urte, 2 urte, 3 urte, unibertsitatean antolatu genuen sinposium bat, honi buruz,
Eta, urtero daude ikastaroak, bai erabiltzaile berriak formatzeko edo monitoreak birziklatzeko edo baita ere ikerkuntzako lanak aztertzeko horrelako. Eta bilin zentroaz gain, beste herrixetara eta arrasatera moduan ikastaroak emotera. Bai, ikastaroak handik kanpo ematen ditugu ere. Batira, momentu ze hortxe, pare-parean daukaguna Arrasaten egingo duzuena, Rosa Maria Arin agortu zaigu denbora, hemen utziko dugu, eskerrik asko gurean izateagatik. Usu Agirre, zuri gero arte, izan ere, etenalditxo bat egin, eta berehala izango gara bueltan agerkari digitalekin.